Zalantzarik ez dago denbora gehiagiz luzatzen ari dela, zigor erantsia ekartzen duen dispertsio politika eta beraz dispertsio politikaren amaierarekin edo horren eskariarekin bat egiten duela euskal gizartearen gehiengoak. Euskal presoek eskubide guztiekin Euskal Herrian behar dute ahalik eta azkarren, Euskal Herriak egin beharreko, urratu beharreko prozesu demokratikoan partaide izan daitezen, beraiek dira bizi dugun auziaren parte, konponbidearen parte ere bai, beraz gaur bezalako mobilizazioen bitartez hori da ozen aldarrikatu behar duguna. Zalantzarik ez dago eraikitzen ari garen etorkizun berri horretan eta urratu beharreko prozesu demokratiko horretan presoen gaia ere hortxe egongo dela erdigunean, beste hainbat gai eta beste hainbat urratxe egongo diren bezala, eta gaur bezala etorkizunean ere eragileok parte hartu beharko dugula eta bultzada eman beharko diegula eman beharreko pauso horiei, lortuko baldin bada prozesu demokratiko guzti horrek azkenean eszenario demokratiko batera eraman gaitzala. Bueno, gaurko ekitaldi honetara Euskal Alkartasunak ekitaldi babestea eta bertara agertzea da azken finean Gernikako akordioko sinatzaile eta parte garen enean ikusten dugulako etapa berri batea sartu behar gala, momentu berri batea sartu behar gala, eta momentu horrek eskatzen du alde batetik biolentzia eta orain arte jasan izan den biolentzia guztiak gelditu daitezela atzean, iraganeko gauza esan daitezela, baina baita ere eta nola ez hemen marteko beste pauso batzuk eta Espainiar gobernua konkretuko eman behar dituenak dira presio politikoen inguruko pausoak. Zoritxarrez ikusten duguna da egin beharreko penaren gainean beste kastigo sakona bat egiten ari diala, bai bereiek, bai gaixo daudenak, bai bere beteta daukatenak egin beharrekoa eta dispersioarekin ere soilik bereiek, baizik eta bereien ingurukoek eta familiako artekoek ere sufritzen dute hori. Ez da eskubiderik, uste du hori gainditu behar dela eta hasieran esan dudan bezala Gernikako akordioko sinatzailean enean lan egingo dugu eta gizarteak gero eta gehiago inplikatu dadin, ikusten dugu gizarteak gero eta gehiago inplikatzen ari dela eta uste dugu zorionez garai berri baterantz goazela eta datorren urtekoa ere 2011 argi ikusiko da beste momentu batean sartzen ari gela. Uste dut urtero legez zoritxarrez herri honetan gauzak eta arazoak mantentzen dira eta min asko daude eta gaur bentsat presoen arazoa dago mahai gainean, presoen eskubideak asko eta asko ez dira betetzen eta gauza bat zegatik daude preso edo preso egotia, baina beste gauza da preso guztien eskubideak betete behar direla. Eta horregatik hemen gaude, aldarrikatzeko Euskal Herriko presoen eskubideak eta giza eskubideak. Eta haiek dituzten eskubide zibila, politikoak eta dana. Azkenean haiek be pertsonak dire eta behar dituzte eta badaukate. Urtero bezala hemen gaudela, baina egiazki egiten den martxa hau tradizioa bihurtzen ari dela eta espero dugula tradizio horrekin bukatuko dugula. Badugu besterik egiteko Euskal Herrian, Euskal Herri baketsu bat eraikitzeko eta tradizioa hautsi beharrean gaudela eta presoak gurekin Euskal Herria eraikitzeko bidean jarri behar garela. Eta nahi nuke ere aprobetxatu erraiteko aipatzen ari gerela presoak, baina Ipar Euskal Herrian gaur egun neska gazte bat bera presondegitu da, bere kabuz euroagindua dela eta nahi dugu hori gogor salatu. Bai, etorri gara hemen hona presoen eskubideen defentsan eta sakabanak eta salatzeko eta batez be senidei babesa emateko, ezta?
eskerrik asko Bilbora etorri zareten gizon eta emakume guztioi. Hemen bildu diren milaka urratzen oihartzuna Espainiako eta Frantziako kartzelarik urrunenetara iritsi dadin, txalo bat eta gure maitasuna, elkartasuna eta begirunea euskal preso politiko guztientzat, baita deserrian direnentzat ere. Askatasun oiuan da, bozora juventatik.